Amabiak eta bost, ezustekoa eman du Iker Larrazabalek Eibarko astelena pilotalekuan Iraiz Zubizarretari 22 eta 15 irabazi ostean Lauterdiko txapelketa nagusiko final zortzirenetako laugarren norgehiagoka izan da gaurkoa, eta bientzat lehenengoa gogora ezagun joan den urtean ere elkarren aurka jokatu zutela final 16renetan aurre kanporaketa deitzen zaion horretan, kasu honetan Zaiako Mimetiz pilotalekuan, orduko horretan Iraiz Zubizarretan nagusitu zen 22 eta 19 eta gerora gainera Mikel Urrutiko etxeari irabazteaz gain Iñaki Artolaren aurka ere irabaztea lortu zuen, naiz eta Artolak azken tanto horiek tafaian errenka jokatu zituen, eta Jokin Altunaren aurka galdu eta ondorioz txapelketatik kanpo geratu zen Zubizarreta, baina paper oso ona egin da, urten ere bazen fedea, baina gorakada nabarmena egin duena Iker Larrazabal izan da. Haze partida jokatu duen Larrazabalek, partida hasieratik jokoaren ekimena berak hartu du eta aidean ibili du Zubizarreta alde batetik bestera, eta egia esan Lauterdian falta zitzaion Larrazabali, orain arte ligaskan ez zuen sartzerik izan, buruz-buru finalerdietan izan da, txapelketa nagusian binaka oraindik ez du txapelketarik titular moduan jokatu, ni uste aurten jada jokatuko duela, baina benetan partida bikaina jokatu du Amurrioko aurrelariak, eta Iraitz berriz, borrokalari ikusi dugu, tanto onak egin ditu, baina gehiago izan da orokorrean hasieratik saketik hasita jokoaren ekimena Larrazabalena izan da, pilota alde batetik bestera bizi mugitu du, horrek asko sufriarazi du Iraiz, naiz eta defentsan pilotari ona den, baina lehenengo etenaldira 12 eta 7 iritsi dira, Bostantoren aldea, eta alde horrek gainera jokoan gertatzen ari zena ere islatu du nola baitean, eta bigarren zatian egia da gauzak aldatu direla, Larrazabali orain arte gertatu zaion gauza bat berriro ere gertatu baitzaio, kasu honetan pilota dezente galdu ditu, pilota garbi dezente, eta horren ondorioz Iraiz Zubizarretak iaia harrapatu du, gero gainera beretzako pilota proposa ere atera du, ataungo aurrelariak horrekin saiatu da efektuen bitartez eta min egiten, baina gero berriro ere 18 eta 13 joan da Larrazabal, eta azkenerako 22 eta 15 garaipen garbia ez dugu esango, baina bai merezimendu osokoa, eta lehenengo aldiz izango da Iker Larrazabal ligaskan, Lauterdiko txapelketa honetan, beraz zer paper egiten duen hemendik aurrera Amurrioko aurrelariak beste 3 partida izango ditu, Iraiz Zubizarretak berriz orain ziur aski binakako beserieko txapelketa hori prestatzen hasi beharko du. Gogoratu, Larrazabaleko 22, Zubizarretak 15, Eibarren.